Tantak, malkoak, izerdia, ura, iluna denean, den denean, bakardadea, galeria, urrunean, aitzuloan, hotz, zuloa. Abisatu benizuen pixka bat, olako grabaketetan ohikoa omen da denboran faktorea, bueno, ohikoa eta importantea. Langilea gara. Mundua mugitzen duguna gara. Bizitza sostengatzen duguna gara. Anitza gara, askotarikoak. 11 era dituen kolektibo bera gara. Herri ukatua gara. Klase zanpatua gara. Preso denaren alegoria. Itzala lagun, itzala mamu. Alta, itzalik izango bada, argia behar da. Bat lau plano. Zutik dagoen herria gara, borrokan ari den klasea gara. Bihotza gara, pentsamendua gara, ekintza gara. Euskal sindikalismo berria gara. Argi izpia, itxaropena, izan, bada, askatasunera bidea. Eta gero ya, pasako gara berriro grabatzera. Bestea, berriro. Bagoaz, Euskal Herriari, langileriari alternatibak eskaintzera. Pausoz pauso, egitasmo berriak lurreratzera goaz. Bagoaz, klase borrokari ongarria jartzera. Naziogintza ureztatzera. Vale. Muy bien. Venga. Lantokietan eta kalean su txikiak auspotzera goaz, biderkatzera goaz. Eta auspo hori argiak kentzen digun itzala itzaltzeko baliatuko dugu. Langileak batu eta zubiak argitzera goaz. Korrontearen kontra, tantaz tanta, bagara partisano borrokalari. Bagoaz memoriak ondutako lur arrean aurrera. Tantaz tanta, bagara, bagoaz.